Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Jon García del Val elkarrizketatuko dugu, eta berak erromintxelak taldeari buruz hitz egingo digu. Baina lehen bizi, efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1785ean, Korokau kolonia Herbehereetan 40 esklabo inguruko talde batek jabeen aurkako altxamendua hasi zuen. Beste plantzioetako esklaboak eta preso zeudenak askatu zituzten, eta hauek matxinadara batu ziren. Hilabetez luzatu zen askatasuna, eta matxinatuen buruen tortura eta exekuzioekin amaitu zen. Azkenean askatasuna dio argazkian ikusten den eskulturak oinean duen plakak. Urte batzuk geroago, 1788an, Donostiako lan-mota gazteluko presoek bizi baldintza eskasak salatu zituzten. Europako Aldundiari idatzitako gutunean azaldu zutenez, beste umilizianoen artean, euskara baizik ez zekiten presoei euskaraz eginez gero guardiek jipoitu egingo zituela mehatxatu egin zieten. Hilabete lehenago kartzela horretan egon zen ihesaldi baten ondorioz. Baldintzek nabarmen egin zuten okerrera. Aldundiari eskatu zioten bere kargu egiteko eta militarrak lekuz aldatzeko. 1989an, Woodstock musika jaialdi erraldoia amaitu zen New Yorkeko estatuan. 3 egunez 450.000 gazte inguru bildu ziren musika eta bakea aldarrikatzeko jaialdian. Kontrakulturaren adierazpide indartsua izan zen bere garaian, kontserbadore askorentzat eskandalagarria. 3 egunez besteen artean, Joan Baez, The Who, Janis Joplin, Joe Cocker edo Carlos Santana aritu ziren, Vietnamgo gudaren aurkako aldarrikapen batean. Enpresari asko kontrakultura komertzializatzeko aukera ikusi zuten. Azkenik 2002an, Ismael Berasategi presoak ihes egin zuen Parisko La Sante espetxetik, antz fisiko handia duen Josean anaiak haren lekua hartuta. Asteburuko bisita baliatuz, ileorde eta betaurreko batzuen laguntzarekin, anaia urretsuarrek trukea egin zuten. Ismaelek 33 urte zituen eta Joseanek 34. 5 egunera, Joseanek berak esan zien espetxizainei bera ez zela barruan egon behar zukena. Ez baitzien inor ezertazo hartu. Segurtasun goreneko espetxe gisa kontsideratzen da Parisko hori. Eta orain, ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain ikus ditzagun egunkarien azalak.
No, egun hon eta ongi etorri, lehenbiziko eta behin eskatuko dut zuen taldea aurkezteko. Nortzuk dira Erromintxelak? Erromintxelak zuin eta iaz munduan mugitzen da talde bat da. Arrasaten Mondrauen sortu zen Gipuzkoan, eta gaur egun 6 taldekide gara. Hasi ginen, hasiera baten 2-3 hasi ginen, eta poliki familia handitzen joan da, eta gaur egun 6 gara. Bateria bat, Jokin Vitoria dela, kontrabajista bat, Aitor Moreno, gero gitarrista bat daukagu Inigo Zubizarreta gitarran, saxofoi bat Andoni Izpurua, eta biolina Dani Apodaka, eta neu abeslaixa eta gitarra, Jon García. No, Erromintxelak nondik datorri izena, eta zer erran nahi du? Erromintxelak berez Euskal Herria etorri ziren hijituak izan ziren. Eta euren hizkuntza bat zeukaten bai. Esan nola hizkuntza hitz batzuk ziren. Gehien ziren hitzak hemengo jendeak eurak ez ulertzeko erabiltzen zuten euskalki moduko bat zan. Eta hortik abiatuta gure musika berez gipsy jazz munduan mugitzen danez eta gipsy hori danez, hijitua danez, hortik tiraka hor aldu ginen, eta guztau jakun, eta holan, gelditzu da. Eta noiz sortu zen Erromintxelak taldea? Erromintxelak taldea gutxi gora bera 2020an sortu zen, hor COVID pandemia garaian. Azkenean, aurretik beste talde bat geneukan, blues jotzen genuen, eta bertan Aitor Moreno, kontrabajista, eta Bixok jotzen ginen, eta hor Asier Elias bateria jotzen zuena Australiara fanzan bizitzera urte batzoz. Eta orduan gelitzu ginen talde barik. Eta orduan hasi ginen, buelta bat egun bikotza gone, eta horren hasi ginen. Hasiera baten Inigoi abisauen, Inigoi ditzu genion, eta hiruron artien hasi ginen repertorio bat lantzen, eta besti batzuk konposatzen, hirurak arrasaten geuden momentu hortan, eta orduen COVID garaian ondo moldatu ginen. Gainera akustikoa jotzen ginunez, nire etxien elkatzen ginen hori pixka de estrangiz, eta hor hasi ginen bezitxak prestatzen. Itxialdian geundenean zuek martxa zitzineten orduan, ez? Hor hasi ginen, eta gero, pixka de mugak zabaldu zienien, eta hasi ginen herrian gaundenez, eta gainera kontzertuak ezin zienez jo, aprobetxe ginen pixka proiektua montatzeko eta azteko. Eta taldean nola banatzen dituzue, rolak edo ez dakit badauden bakoitzak bere eginkizunak dituen edo? Bai, bakoitza más o menos, euskal batzuk da non artean itxen ditugunak, baina adibidez konposaketak Aitor Moreno eta Bixok itxen ditugu geixen. Gero Jokin da community manager da pixkatxo bat, sare sozialak egiten ditxuna. Eta gero horrek geixemat lan horrek dauzko. Bestia die pixka geixau interpretiak edo igual taldien ez dauz hain sartuta, jotzera beti tortzen die, baina euren proiektua dauzkie paraleloki, eta gurien irun artien erueten dugu geixen bat. Gero, aipatu dugu pandemia garaian hasi zinetela, nolako izan zen publikoan aitzinean lehenbiziko aldiz jarri zineteneko sentsazio hori? Ondion lehengo aldiak izan ziren pixka bat taldia ezauen guztiz osatuta. Eta orduen, egisa esan da gainera seginen nien, ezin ziren kontzertua jo, eta garai hortan deitxun zuzkuen elkarrizketa batzuk itxeko. Goiena nagusi taldetik, arrasate ez Goiena Baiarako kideak, daukiolan talde bat eta itxen dituzte elkarrizketa gauza askotarikoak. Eta nire eskaini zuzkuen jasan historiei buruz hitz egitea. Eta orduen, bi orduko itzaldia egin behar zan, eta ostras, bi orduko itzaldia zela ningo Eta okurriru jakun, orduete pixkat historia itxia eta beste orduete pixkat jotzia. Eta orduen, horrezin zanez, aprobetxau ginen, gure
kontzertuak itxeko, bai. Eta horri leho 3 kontzertuak olakoak izan ziren. 3 txarla, erdi itzaldi, erdi kontzertu. Eta gero ja uda partien, leho kontzertuak izan ziren ja, terrazetan taulan hasi zirenien jotzen. Eta hor jo ginen leho kontzertua, Arrasate Blues jaialdian jo ginen. Ondion taldekide danak ez geunden, 3 kotian jo ginen. Aitor, Inigo eta Irurok. Horregon ginen. Eta oso ondo egon zan, bai egisa esan faltan bota ginula perkusinua, eta orduen horren ostien jokin nahi ditu enio eta laukotian hasi ginen, hortik aurrera. Orduan, beharren arabera, deitu zenituzten gainontzekoak ere. Hori da, eta gero, lehenko perkusioa falta ginen, falta ginen, eta gero zan ginen, ostra, saxofoi bat ondo etorriko zan bebaiz, azkenien, ez dakit, pizkare intensiade gehiago emuteko kontzertuei, eta orduen horra zeginan ja, aizesko jendia ideitzen bebai. Eta gaur egun, gero agertu zan Dani biolinakin bebai, eta bueno, gaur egun pizka danetari dauko, eta oso gustora gabiz. Lehen aipatu duzu, Gypsy Jazz, gure ikuslei azaltzeko zer da zehazki? Gypsy Jazz azkenien da, hau sortu zen, bueno, más o menos 20. hamarkadan, jala urte edo gehiago. Amerikako musika, Amerikako jazz tradizionala, jazz klasikoa. Europara etorri zanien, hor mundu gerra zauzen tartien, eta ingelesez abestia debekatu zen. Orduen, Europarrak inzauiena izan zen, Amerikako abesti igualak hartu, eta pixkat letrak frantzesez abestu edo alemanez, edo instrumentalakein, eta orduen hortik eta hori hizkuntza aldetik. Eta gero instrumentazio aldetik bebai, Amerikan zan gehiago, saxofoia, trompeta, eta hori etorri zanien, gehiago erabili zan gitarra, manus gitarra, dara gitarra akustiko moduko bat, biolina, akordeoia, instrumento horrek sartu ziren. Eta orduen hori da pixkat aldia. Musika aldetik edo repertori aldetik oso antzerakoa, baina hizkuntza eta instrumentazioa guztiz ezberdina. Eta zer du estilo honek hain erakargarria egiten duena? Bueno, oso egia esan oso dantzagarrixa da, azkenien entzuteko emuten da, eta abiadura nahiko azkarra die, bestia die oso azkarra, eta azkenien oso ondo funtzionetan da, plazetan eta jaixetan, gauien jotzeko ez da, azkenien akustikoa da, baina eguardi partien, atzalde partien, holan poteo onduan, eta oso ondo sartzen da. Eta nik uste dut hori izen dela gure leku apurtxo bat. Gero dantzaisekin belkartzen gare asko, azkenien Lindy Hop taldiak hiriburu gehienetan dauz, hiriburutanetan dauz, eta gero herri batzutan beba dauz. Eta orduan askotan kontzertua antolatzen dugunien, bertako dantzaisekin gelditzen gare, eta eurek egoten dira ambientea jartzen be asko. Eta hori jendea asko, ikusliei asko guztetan jakie. Gero, jazza bera, ez dakit zaila edo adituentzako bezala den zerbait ikusten dugu, zuk uste duzu jazza edonork goza dezakela? Klaro, baietz. Nire uste baietz. Egisa gero jasan barruen, hauzela estilo ezberdinak, eta egia, segun ze estilo, zailagoa dala, errazagoa dala, edo, entzuli antzat esaten dut. Free jazz entzutia nire gustatzen zaitzen, ni oso jazzalean az. Baina, ulertzen dut, igual zailagoa dala, baina gure kasuen, nik uste dute gukitzen duguna jasan barruen entzugarri zena dala. Azkenien, swing musika, 30. hamarkadan modan zauen musika zen. Eta diskoteketan dantzatzen zen musikak, diskoteka edo klubetan dantzatzen zen musika zen, orduen bere garaian izan zen el bombazo. Gaur egun ez, baina nik uste dut hori gartzen dela. Osa, jendia gure kontzertu batera etortzen da nien, nahiz eta jasa esentzun, ondo hartzen dute. Pero igual, zen ni Iruñan egon nintzen jasa ikasten, eta gisa esan, euki izan ditxute beste jazz proiektu batzuk, eta egie da,
sakonagoak edo intimistagoak diela, eta horrek plazatara erueten ginuenien, ez hauen funtzionatzen hain ondo. Azkenien, plazetan egon bida pixkate, ez daki, gero gehiago sortzen duen musika. Eta horregatik, horren ideia izan zen azkenien talde hau sortzea, apurtxo bat. Gauzko besterillas proiektu asko, baina ziren oso zerixuak, eta hori, ikusten ginuen, plazetan jotzen ginunien eta berra, jendeak azkenien ez hauela ondo hartzen. Eta hortik abiatuta, hau sortu egin. Eta zuen kontzertuetara lehenbiziko aldiz joango den norbaiti, ze gomendatuko zeniokete, ze entzun edo ze sentitu beharko luke zuen kontzertu batean? Ze sentitu ez dakit, nik uste dut fati eta irekita dotia, entzutera, eta nik uste dut horrekin nahikoa dela. Uste dut musika bakarri sartuko jakola. Bai. Jazz improvisazioak garrantzi haundie du. Zuen kontzertuetan ere hala gertatzen da? Improvisazioa dago? Bai, gehien ez dut esango, azkenien guke, karo, hori lehen puntuakin lotuta, igual jazien da gehiago improvisazioa demora gehienien. Eta gukin arreglo batzuk sortu, abesti batzuk egin, eta horren barruan improvisatzen dugu, baina horren bi munduen arteko lotura horrek emuten da, ez dakit, erraztasun apur bat gehiago nik uste dut. Azkenien da, abestia purtxo bat estribilloak dauz, abestiak estribilloak daukie, eta besteko zehose eukitzea, be. Eta gero igual sartzen da improvisazio txiki bat, eta gero birriz bultatzen da estribilloa, eta horrekin jokoan ikusten dut jendia sartzen dela, nahiko ondo. Azkenien publikuakin be asko jolasten dugu, batzutan silaba edo estribilloak gabesten da, eta jendiak txalotzen da, eta bueno, nik uste dut feedback ezelan zaten da, bizion arteko harremana sortzen dugula. Eta improvisatzerako orduan, zuek musikari bezala, ze sensazio izaten duzue? Guri asko gustatzen zaigu improvisatzea. Azkenien taldeko kideanak gare edo irakasle, konservatori zuen ikasi dugu, eta urte mordo bat egon gare improvisetan, eta, klaro, azkenien askatasuna emuten dago, ez? Egun bakoitza ezberdina da. Ez da beste kontzertu bat moduen, daugozula zure papera, eta beti egunero, gauero, jo behar dozula berdina. Hemen ez, momentu batzutan jo biozu betikua, baina beste momentu batzutan libres hauz. Hori emuten dago askatasun asko, bere arriskua eba gauko. Kontzertuak oso ezberdina die, batzutan, itxen dugu kriston kontzertua, danon artien oso ondu lertzen gare eta lortzen dugu musika oso gora eruetia, beste batzutan ez daukogu gaua ainona, edo soinua txarraua da, publikoa be hotzaua da, eta orduan igual ez da kontzertua ainona guztete. Baina, bueno, horrekin jolazten bida, bai. Eta hori da, azkenien, magia horti sortzen da, bai onera, bai txarrera batzutan. Pentsatzen dut, zuen artean ere bakoitzak bere estiloa izango duela, edo, instrumentu bakoitzak estilo batera eramaten duen edo, nola uztartzen dituzue denen estiloak? Azkenean improvisazioa libria denez, bakoitza bere terrenora erueten da. Batei guztetan jako gehiago, ez dakite, blusa. Ni adibidez, blusa edo jazz tradizionala gehiago gotzen dut. Inigo gustatzen jako asko gehiago frantziako Django Reinhardt olako referentiak. Eta lan bakoitza dauko bere roiua, eta badena ondo genditzen da azkenien. Apurtxo bat hemendi bestia bestetik, batzutan bizion arteko elkarrizketa bat sortzen da bai, oirun artekoa. Orduan divertigarria ere izango da zuentzat, ez? Oso divertigarria. Egiz esan da, askatasun horrek oso divertigarria, oso politxa da. Eta instrumentu bakoitzak zer ekartzen dio Erromintxelak taldeari? Instrumentu bakoitzak? Azkenien timbre berezitasun bat, ez? Azkenien gustatzen jakuna da, erabaki ginuna izan zen instrumentu danak akustikoak izan bieziela. Hori da, talde ezaugarri bat. Eta hori saiatu garen mantentzen ez dakit. Gustatzen jaku eta hor sartu da azkenian kontrabasua, gitarra akustikoa, gitarra manuz,
biolin, saxo, sopranua eruiten dugu, trompeta beruen izen dugu, tromboia, kontzertuan arabera batzuten aldatzen faten gare, Eta, zintzen galeria barkatu baztu garea. Ez ekartzen dion instrumentu bakoitzak taldeari. Hori, azkenien, eta instrumento bakoitza bere, ez dakit, saxofoia adibidez, instrumentu azkarragoa da. Orduan, nota asko jotzen ditu. Tromboi bat azkenien, ezin dituen beste nota jo, eta mutentza beste zela gaitzeko sakontasun bat. Gitarrak be, blues gehiago sortzen muten dio, eta horrela dana, azkenien, aniztasuna, danon artien. Eta kontzertuetara denak joaten zarete edo suertatu izan da norbait faltatzea? Bai, suertatzen da askotan, normalien, claro, nik abesla isa, ni beti faten naz, oin arte beti banaz. Eta gero kontrabasua eta bateria, horrek iruro gare el nukleo duro, izan aldana. Eta gero bestia, normalien, beti guak etortzen die, baina askotan ezin die etorri, eta badauko lako zerrendatxo bat, telefono da ditzeko, eta azar etorri, eta bueno. Eta jendea animatzen da. Gainera, hori, improvisazio lenguai hori daukien musikuak asko dauzenez, jendea etortzen da eta segitxuan moldatzen da taldera. Ez dugu behar izaten olako ensaio handirik. Igual orduete gelditzen gare pixkat ikusteko zela abestian lehengo partia zelan bukatu eta erdikua baina sobre la marcha pixkat itxen da. Eta oso, logistika aldetik oso erraza izaten da. Kalean eta taberna txikitan ere jo izan duzue, ze ekartzen di horrek, formatu txiki horrek taldeari? Gisa esan, hasi ginen tabernetan hasi ginen asko. Tabernetan gero hasi ginen pixka gehiago plazatan jotzen, eta azken aldixen gabiz gehiago lan festivaletan jotzen gehiago. Eta gizan, gauza bakoitza ezberdina da. Ni ointxe bertan faltan botatzen dute tabernetako berotasun hori asko gustatzen zait. Eta aspaldi ez dugula jotzen tabernetan. Baina, klaro, logistika aldetik beixi pertsonet eruetia taberna batera ez da inerraza. Hasiera baten 3 ginenien eta faten gina. Baina gaur egun ez da inerraza eta, bueno, ez dakit zango garen, mendik aurrera. Aretotan, antzokitan eta holan neguen oso ondo funtzionatzen daude bai. Oso politxi izaten da. Igual, pixkat otzaua, jendia eserita egoten da, eta mas serio hau. Plazotan, alaixa hau jendia dantzatzen. Baina, bueno, danetari da, danera moldatu binbida, ez? Ezkenean, antzokiko isiltasunera oso potenti izaten da horren aurrien jartzea, jotzen, abesten, dinamika gehiago sortu aldie, kalien askinien dauz arata gehiago, volumen gehiago, eta pixka dana, bueno, beste zenatoki bat. Eta aretotan edo festivaletan jendea zuei ikustera joaten da espreski, baina kalean jo izan duzuenean, jendea kalean ez doa musika kontzertu bat entzutera edo, ze sensazio izaten du jendeak zuen musika entzutean? Nik uste dut, azkenien jendea geldit, eta gisa, ez dut komentaulen, baina hasi ginean itxen ginen kalera jaten ginen, baina gure kontu. Jartzen ginen, askotan udapartien itxen ginen azan eguneko plana egin. Goizien ondartzara, guztetan jakuen ondartzara urbiltzia, bai debara, ez dakit, lekeiteora, ondarrura, han jaten ginen, goizien azten ginen jotzen, eta azkenean jendia gelditu itxen zan denboratxo bat ikusten eta gustora goten zan. Eta bai, azkenean musika entzuten duzu eta bueno, horre plaza izaten danez, jendia hor gelditzen da, eta gotxo bat hartzen dau. Bai, erraza da, nik uste. Berbaina aldozu albokuak soinua akustikoa danez, ez dago kriston volumena bez, ez dago lako kontzertu berba ezin jenin kontzertua, ez? Orduan, jendea gustora berbaitzen, bere lagunekin gauzak kontatzen, eta guri entzutera purtsoa gaixau. Igual tarte baten etortzen da pixkat aurreratxu hau, pixkat gehiago entzuten da, baina, bueno, gero pixka atzera jaten da gehiago bere arroiura, eta, bueno, ondo.
Eta kaso noizbait dantzaleku improvisatu ere sortu izanen da, ez? Bai, normalien hori, jende asko, eskuina dantzatzen dakienez, beti, lau azten badi dantzatzen, gero beste batzu behan imatzen diez. Piskat, hori da, bata bestiakin, eta gustora goten diez, bai. Eta askotan igual eszenatoki gainera erubeten ditugu bikoteren batzuk, tarrebe, bekuei mugitzea erubeten dutzie. Eta zuek musikarien artean ere komunikatzeko, erranduzu kalean igual elkarren artean hitz egin dezakezuela, baina zuen artean begirada batekin akaso ere komunikatzen zarete, ezta? Bai, hortara oso itxuta gauz. Azkenien hori, baten improvisatzen da benien, holan begiratzen gara pixka de relojillo, bueno, bizon artean ningu solua, edo, bueno, zuere hostia ni noie, edo bukatu, abestisa bukatuko, eta, bueno, lako begiratxo bat bota orokorrien danei, eta bukatzen dugu abestisa. Bai, hori jazmunduan asko egiten da. Bai. No, Arrasate eta Bergara dira taldearen jatorri geografikoak. Euskal Herriko herri eta auzoetako musikak eta kulturgiroak eraginik izan du zuen musikan? Bai, zazkenien nik uste dute gure taldean oinarria hori arrasaten sortu di, arrasaten da Bergaran, bueno, hasieran Bergarako bat zauen, baina nahiko laster itxi zauen, osea, Mondrakua gare, eixen bat. Bueno, Mondan hasi ginen, eta gaur egun, bat abia dago Gasteizen, bestie dau Bilbon, bestia Donostin, gaur egun ja bakoitza punta baten dau. Eta arrasaten beste hiru. Eta, eta azkenian hori, erromintxelan ezaugarri bat izan zen, hasi ginela pixkat abestiak euskera sortzen, olerkitatik abestiak sortzen, bertsuetatik, euskal kantaren bat egokitu dugu gure estilora, eta guzti horrek nik uste dute hori da gure ezaugarri, gure berezitasuna, nik uste dut. Hasieran aipatu duzu erromintxela hijito euskaldunen hizkuntza dela, eta hortik hartu duzuela izena, ze garrantzi duzuen taldearentzat historia hori ezagutzeak? Saiatzen gara mantentzen, egisa esan, saiatu gare ikertzen apurtxo bat horri buruz, horren inguruen, badago alako hiztegi bat bai erromintxel hitz batzuk, baina oso gutxi da, ni gure izan hauen erromintxelez abesti bat idaztia. Baina ezin izan nauen, azkenien dio hitz sueltuak, eta begon ginen norbait basauen hortik badau jendia horri buruz ikertu dauena, eta eurekin ingauen berba, harremanetan jarri ginen pixka bat jakitzeko, ea eurek bazakixen hizkuntzai buruz gehiago, baina ez ginen asko lortu. Eta, bueno, egisa esan hor dauko hori, baina ez gauz oso sartu. Gaur egun ez gauz oso sartu, eta ja hizkuntza horrekin ez ginen lortu ezer itxia. Baina, bueno, hor dago. Hasiera puntu bat moduen oso politizena. Musikarien lana gehientan eszenatokian edo publikoaren aitzinean da gehien ikusten dena, baina atzetik dagoen lana ere ez da makala. Ez, atzetik lan asko da batzien. Ez dara ikusten eta gogorra dana, eskinien egunero migare abestizak sortzen, instrumentuakin ensaiatzen, kontzertuak lotzen, ensaioak itxen, kotxiakin ona, era, bestera, eskinien lan gogorra asko gustatzen jaku, baina pixka prekarioa da bai, eskinien gero dirua eskatzen dozu, eta emuten dau, irabazten dozunakin ezin dozu gasolina isa ordainu ez, eta emuten dau kristo favoria itxen dauzela eurek. Así que, lan mundu gogorra. Zein da zure ustez gutxien ikusten den lana? Nik uste bapes eta ikusten. Alde bat, ez da ikusten konposaketak eruten dauen orduek, zazkenien hortarako asko irakurri bida, ensaio error asko egin bida,
alde batetik hori konposizio aldetik. Eta gero taldean gestio aldetik oso zaila izaten da. Azkenien kontzertuak lortu bidie, kontzertuak katxetak negoziatu bidie, udaletxiekin edo aretuekin. Gero logistika aldetik 6 pertsona ados egon bidea gauzak itxeko, hor lan gogorra egoten da. Pertsonen arteko harremanak zailak izaten dira askotan. Eta gero, nire ustez horre bizar eixen. Azkenien gero, bakoitza gero bere instrumentua ondo jo bidau, eta baina hori nik uste nahiko superauta dagoela. Eta 6 pertsonako taldea izanik, lehen aipatu duzu harremanak eztabaidak ere sortuko dira. Zerk sortzen du eztabaida gehien? Ordutegiek, konposaketak? Eztabaida gehien, badana, azkenien oso zaila, azkenien jende batzuk gehiago involukratzen die, beste batzuk ez die involukratzen, eta tirabira sortzen die, ez? Eta hori, eta azkenien oso zaila da danok egotia punto berera involukrauta, eta nik uste dut hor dagoela. Lehen aipatu duzun rol kontu hori. Nik uste dut azkenien talde batzutan, ni adibidez beste talde batzutan partaidenaz, eta taldien arabera batzutan rolak oso ondo banatuta dauz. Baina beste batzutan rolak ez dauz hain ondo banatuta, zenmuten dago taldela matala, eta nik uste dut hor arazuak eta tirabira asko sortzen diela. Eta kasu honetan, gure taldien uste dut rolak ez dauzela oso argi, eta orduen hor tirabirak egoten dira. Adibidez, elkarrizketa hau zeinik inbidau. Azkenien, banik inditxuta 7 elkarrizketa, zuko dion ez zu apein, eta bueno, egunerokuak. Orduan horrera improvisazioa. Beti improvisazioa. Talde hau da pura improvisazion denbora zuen. Eta gure ikusentzulei, inoiz zuen musika entzunez duena edo zuen kontzertu bat ikusi ez duenari, zer errango zeniokete, zer aurkituko dute zuen kontzertu batean? Zer aurkituko duten, alaitasuna, postasuna, ez da giz, egun monotono baten ostien, gu ikusten etortzen badiez, ez da giz, ondo ingo dutelo, gustora, ez dakit musika berri ezagutu aldute bai, ez dutenak ezagutzen. Ez dakit, hizkuntza aldetik bai, igual olerkilariak ezagutuz, azkenean abesten dituguna abesti asko olerkitatik sortuta dauz, eta historia bat kontatzen dugu, eta horri igual gero norbaitxe irakurtzeko gauzak deskubritu alditu, bai. Jasa eta suina ezagutzen ez dituen pertsona bati konbentzitu beharko bazenio kontzertu batera joateko, zerrango zenioke? Zerrango nioke, etorteko, azkenien zehose ezberdina, ez dakit, alde batetik jende asko ez dago itxuta kontzertu akustikoa bai, baina akustikoa gure esan talde bat oso akustikoa entzutera ez dago itxuta. Gaixago garrok, elektrizitatea, burrunda gaixo daukon taldia entzutera, otxuta, hemen aurkituko da hori, 6 tipo instrumentuko akustikoa joten, eta improvisatzen, barne elkarrizketa entzuteko aukera izango dute, eta hori politxa da, nik uste. Eta bukatzeko, musika jotzen ez duen, baina etxean beti musikazalea izan den ikusentzule horrentzat, zergatik merezi du Erromintxelak zuzenean ikustea eta batez ere, ze espero dezakegu zuen hurrengo kontzertuetan? Eta, gisa, zuzenean entzuteko musika dela, suina. Zeskenien aldo, gure gozue diskoa hor badago entzuteko, baina igual entzuten bizitasun hori ez da igertzen. Baina hor gomendatzen zuet, kontzertu batera etortzeko, hori ikusiko zue zer daan hori, musikuen arteko elkarrizketa, musikuen arteko lenguai edo hizkuntza edo elkarrizketa hori politxa dela. Ederki, honekin bukatuko dugu, mila esker gurean izateagatik eta improvisazioak jarrai dezala. Eskerrik asko, eskerrik asko zuei, ondo segi.
Arratsaldean arintzea eta ostarte batzuk irekitzea, baina kostako zaio. Nafarroan zertxobait bizituko da arratsaldean. Temperatura maksimoak berdintsuak izango dira, edo apur bat altuagoak hegoaldean. Bihar asteartean giro egonkorra eta argia izango dugu. Leku gehienetan eguzkitsu egongo da. Goizean ipar isurialdean baliteke behi-hodei ugari izatea, baina seguruenik ateri egingo da. Ipar-haize suabearekin jarraituko dugu, eta zertxobait bizituko da arratsaldean barnealdean. Temperatura maksimoak igo egingo dira, baina kostaldean berdintsu jarraituko dute. Beno onaino iritsi da gaurko saioa. Espero dugu gustatu izatea eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.